Barakaldoko udalak Euskara zerbitzuaren bitartez, Eusfera jarri du abian lehen aldiz, 0 eta 12 urte bitarteko seme-alabak dituzten familiei zuzendutako ekimena, Euskararen presentzia eguneroko bizimoduan indartzeko helburuarekin. Proposamena maiatzaren 7tik 17ra egingo da eta euskarazko jolas eta kultura jarduerak baliabide praktikoekin konbinatuko dira, gurasoek eta hazkuntza rolak dituzten pertsonek familia ingurunearen euskalduntzean aurrera egin ahal izan dezaten. Gure seme-alabek euskara naturaltasunez bizitzea nahi dugu, hazten diren ingurunea ere indartu behar dugu, eta inguru horretan familiak funtsezkoak zareten. Udaletik familiei lagundu nahi diegu, euskaraz jakin ala ez jakin, bide hori erraztuko duten tresnak, espazioak eta esperientziak eskainiz. Kontua ez da exigitzea, laguntzea eta aukerak sortzea baizik. Eusfera doako ekimena da eta familia euskaldunei zein euskararekin harremana hasi edo sendotu nahi dutenei zuzenduta dago. Unibertso euskaldunagoa gure aurrentzat, seme-alabentzako unibertso euskaldunena, lelopean, programak, aisialdian, kulturan, pantailetan edo eguneroko ohituretan euskararen presentzia areagotzea du helburu, baliabideak, ideia praktikoak eta topaguneak eskainiz. Programak adin desberdinetara egokitutako proposamenak biltzen ditu guztiak euskaraz eta familitartean. Adin txikikoek heldu batek lagunduta joan beharko dute. Jardura presentzialez gain, familiak gurasoen txokoa online gunera sartu ahal izango dira eta bertan ekimenari buruzko materialak, proposamenak eta informazio guztia aurkituko dute. Zein da programazioa? Maiatzaren 7an hasiko gara puzgarriak eta disko festa batekin herriko plazan. Maiatzaren 8an tranpantojo sukaldaritza tailerra egingo dugu Gurutzetako kultur etxean. Maiatzak 9 diseinu tailerra, poltsa bat sortzea, Kilima faktoriaren lokalean. Maiatzak 10, 13 eta 17 faktoria ibiltari izango dugu jarduera dinamizatuak herriko plazetan. Maiatzak 11, eskulan tailerra, mustru baten sorkuntza, Clara Campoamor zentro zibikoan. Maiatzak 12, zintza tailerra, 3D betaurrekoak eta hologramak, hau Clara Campoamorrean ere. Maiatzaren 14an, sortu zeure platera, Clara Campoamorren, maiatzaren 15an, gozua sukaldaritza tailerra, Gurutzetako kulturretxean, eta maiatzak 16, musika interaktiboko saioa. Jarduera batzuk, hala nola disko festa eta faktoria ibiltariaren saioak, sarrera librekoak izango dira lekua bete arte. Izen ematea derrigorrezkoa da tailerretarako eta apirilaren 27tik maiatzaren 3ra egingo da. Parte hartzaileak zozketa bidez ezagutuko dira maiatzaren 4an. Eta maiatzaren 5etik aurrera, plaza libreak zuzeneko inskripzioaren bidez esleituko dira lekua bete arte. Familia bakoitzak tailer bakarra aukeratu ahal izango du zozketan eta Barakaldon erroldatutako familiek lehentasuna izango dute. Izen emateak online egin ahal izango dira udalaren egoitza elektronikoaren bidez, aurrez aurre, udaleko euskara zerbitzuan, 010 telefonoan edo 696-19-73-32 telefonoan. Eusfera familia askorentzat bultzada izaten nahi dugu, urrats txiki bakoitza garrantzitsua da eta horregatik udaletik euskara bizitzeko, partekatzeko eta gozatzeko espazioak sortzen jarraituko dugu.